Egun hon eta eskerrik asko gaurko prentsaurrekora ere etortzeagatik. Gaurko prentsaurrekoa deitu dugu, udalaren egoera ekonomikoaren berri emateko. Hor gu alkatetzan sartu ginenean eta lehenengo aurrekontuak egiteak okitu zitzaigunean, ikusi nituen halako zailtasun batzuk bagenitula aurrekontuak osatzeko garaian, gehien bat inbertsietarako eta mantenurako penaz geratzen zelako dirurik eta orduan hasi ginen nolabait ikusten edo aztertzen udalaren egoera ekonomiko antolamendua nola zegoen finantzieroki. Guk lehenengo azterketa egiten genituenean, halako alerta edo kezka bat piztu zitzaigun, ikusten genulako, etzela egoera ekonomikoa edo egokien udalarena, eta horrekin hasi ginen gutxienez sakonago edo aztertzen. Dena den, iruditzen zitzaigun, gu baino egokiagoa zela, kanpo aholkularitza bati, udaletxeako egoera finantziero ekonomikoaren azterketa egin zezan, eta orduan hori azterketa hori eskatu genion betean aholkulari enpresari. Betean gaina udala ezagutzen du, azkeneko urte hauetan bertako auditoritzak berak egiten ditulako, eta hemen gaur hemen eskuan daukaguna da beteenak egindako azterketa horren lehenengo zatia esan dezagun. Zati hau da sarreren ingurukoa, berak egin du sarreren inguruko azterketa egin du, eta txostenetan jasotzen dira sarrer horren azterketa horren edo ondorio batzuk. Eta orduan gu gaur, hemen azalduko nahi dituguna da, alde batetik azterketa horren gutxura era laburpentxo bat, ideia nagusiak edo berek ateratzen ondorio nagusiak, eta gero bestalde aurrera begira edo ze planteatzen dugun udal gobernu bezala. Azterketa honek laburbilduz gero ikerre xeagoa azalduko du, baina ondorio nagusiatzen esaten duena da, Lezoko egoera ekonomikoa ez dela onena, esan dezagun, eta horrela jarraituz gero behintzat, etorkizun edo epe ertainera behintzat, egoera izango litzakela larritzeko modukoa eta erabakiak hartzeko modukoa. Guk horrekin iruditzen zaigu alerta piztu dela, alerta gutxienez piztu direla, eta iruditzen zaigu harturaz jokatu behar dugula, eta horregatik planteatzen ditugu erabakia gaurtik hasita behintzat urtera begira hartu behar direla erabaki batzuk gutxienez. Esandakoa, orain ikerrek xeago azalduko du beteanen txostena, azterketa, eta gero niri azalduko ditut, mendik aurrera gobernu taldetik planteatzen ditugun erabakiak. Ados, egunon, eta, Mikelek aurreratu bezala beteanen txostena, eskuragarri izango duzu, baina asmoa da pixka bat bertan jasotako ideia nagusiak laburbiltzea, aurkeztuen bat ere prestatu digute bereiek horretarako, inguzuet bereien azternaren laburpentxo bat, eta gero pixkat hortik ateratzen diren ondorioak edo gure aldetik behintzat azaltzea, ez? Beteanek induen azterketa oinarritu da udal aurrekontuen likidazioetan, azkeneko 5 urteak aztertu dituzte, eta pixka bat horiek begiratuta berein azterlana indute batetikan egoera zein den, bilakaera zein izan den, eta horren arabera beraiek hainbat ideia proposamen mahaigaineratu dituzte, eta guk hortan oinarrituta gure proposamenak landu ditugu ondotikan. Beteanen adierazle batzuk agertzen zaizkizu hor, eta 3 adierazle nagusi jarri dizkigute mahai gainean, batetik aurrekontuaren egonkortasunari dagokiona, eta hor aipatzen dute bereek bilakaera negatibo bat egon dela, bestetik finantza mendekotasuna, azkenean planteatzen duena lezoko finantzazioaren parte handi bat kanpo finantzazioaren mende dagoela, gure esku dauden finantza sarrerak urritzen joan direla, eta hor argi da, foru fondoa da guretzako sarrera iturri nagusia, eta horren mendekotasuna onditu egin da gure sarrerak neurri berdinan onditu ziren neurrian, eta gerakinari dagokenez ere aurrezki dagokenez ere, hori ere murrizten joan dela, ez? Horren ondotikan bereiek aurkezten digute nolabait udal aurrekontuek izan duten bilakaera, eta udal aurrekontuek izan duten bilakaeran bereiek nabarmentzen dute batetik sarreretan hazkunde bat egon dela 13,8%, baina bereiek aipatzen duten bezala hazkunde moderatua izan da, eta aldiz gastuetan hazkunde bat dezente handiagoa 18,8% hazkunde jarraitu bat plantatzen dute, ez? Eta horrek gara matzan nolabait, sarrera eta gastuen arteko desoreka
arrisku batetara, ez? Eta gero badago hor bereik aztertzen duten beste aldagai bat aurrekontuetan, eta da sarrera eta gastu arrunten kapituluak, ez? Sarrera eta gastu arruntak dira azkenean, egiturazko sarrerak eta gastuak, ez? Edozein etxeagetateko ekonomian, eguneroko gastuak, eguneroko sarrerak, normalian nominak izaten direnak, eta guk etxean gastatzen duguna, jatekotan, janarian, eta bestelako aisialdi gastutan. Hori udal batera karrita, horiek izango liake nolabait, kontu arruntak edo sarrera arruntak eta gastu arruntak. Beraiek horrik uste dute pixka bat korapilu nagusitako bat, ez? Aipatzen dutena da, bi hoien arteko aldea, sarrera eta gastu arrunten arteko aldea murrizten joan dela, azkeneko 5 urtetan, hasieran 1.500.000 euro bueltako balin bazen, gaur egunean 700.000 euro bueltakoa da, eta nolabait, horrek jartzen du nolabaiteko alerta bat edo mai gainean, ze hortikan guk sortu beharko genuke aurrezki bat, inbertsioi eta Mikelek aipatu dituen bestelako gastuei proiektu berriei aurre egin ahal izateko, ez? Eta aurrezki hori sortu ezean, etxeko ekonomian bezala, aurrezkirik ez badu sortzen, gero bestelako ezoiko gastuei edo inbertsioi talakoik aurre egiteko, arrisku bat on daiteke, ez? Orduan, bereek plantatzen digute horren aurrean, 2024an hor ikusten den bezala, egiturazko desoreka bat sortzen ari dela, hori ulertuta egiturazko gastuak eta sarrera direla, eta neurri zuzentzaileen premiazko behar izana jartzen digute mai gainean. Hori da bereiek eta zuten ondorio nagusitako bat. Ondotikan egin dute azterketa xeagoa sarreri dagokionez, eta sarreretan ikusi dute guk kudatze ditugun zuzeneko zergetan edo ze bilakaera egon den, eta hor ikusi dute ez dela igoreik egon, alderantziz, jetxera bat egon dela azkeneko urteoten, markatu. Eta hori, gure aldetik amintzat, igoera horik egon ez den neurrian, sarrera gehigarririk ez dugula eskuratu zerga horien bidez. Tasei dagokionez, tasa nagusiak aztertu dituzte, hondakinen bilketarena izan da bat, esan behar da, hemen dagoen datua 2024koa dela, aipatu dizudan bezala azkeneko 5 urteetako likidazioak aztertu dituztelako, eta ez 2025ko datuak, hor guk igoera bat aplikatu genuen, dakizuen bezala zerga ordenantzetan, baina datu ez dago jasota horregatikan. Hala ere, bereiek aipatzen dute, 2024an guk 97.000 euroko tasa bat ezarria genuen bezala, beste udal batzuekin konparaketa egin da, aipatzen zuten antzeko udaletan 200 eurotako tasa bat zutela. Beraz, hor nabarmentzen zuten bereek desoreka bat nolait beste udalekin konparatuta. Eta ura eta astolderiei daukionez ere, beste tasa nagusitako bat, aipatzen dute bereek guk tasatan igoratxo txiki batzuk aplikatu ditugula, baina gastuak dezente bizkorragoa hasi direla. Beraz, hor ere bai, desoreka bat eruntz joateko arriskue edo aipatzen dute. Sarreri dagokionez, gastuei dagokionez barkatu, egin dute nolabaiteko aurrekontuaren egituraren azterketa bat, ikusi pixkat gastuak ze egitura duen eta nun joaten diren, ze kapitulutan joaten diren gastuak nagusiki, eta hor, nabarmen ikusten dena da, bereek aipatzen duten bezala, personal gastua, langile gastua dela gure kapitulo nagusia, aurrekontuaren ia 140 hartzen du horrek, eta 2021etik 127ko hazkunde metatu bat aipatzen duten dagola kapitulo horretan, ez? Bigarren kapitulo nagusia izango litzateke ondasun eta zerbitzu arruntena, eta hor aipatu dituzte edo jaso dituzte nolabait gastu iturri nagusiak izango liakenak garbiketa, gainarbe eta hondakinen kudaketa, ez? 2 milioiren bueltakoa. Orduan, azterlan hontatikan nolabait ondorio nabarmen bat ekarri dugu txostenean jasotzen dena, eta da esaldi hortan laburtzen dena, ez? Bere hortan irakurriko dizuet, joera horri eutxiz gero, 2025ko ekitaldirako emaitza operatibo negatiboa izango dela kalkulatzen da. Eta udalaren finantza jasangarritasuna arriskuan jarriko da epe ertainean. Beraz, guretzako bada nahiko esaldi adierazgarria eta Mikelek aipatzen zuen bezala, nolabait alerta horiek edo piztutzeko modukoa, ez? Guk horri lotuta jarraian dituzuen 5 ondorio horiek aipatzen ditugu, bereek aipatzen duten horri lotutakoak noski, batetik egiturazko desorekarena, lehen hori aipatu dugu, egiturazko edo arruntak diren sarrera eta gastu buruz ari garelako, eta hor ikusten dugu joera badela desorekatzeko arriskuarena. Epe motzean blokeatzeko arriskua aipatzen dugu,
ulertuta azkenean gure diru baliabide nagusiak edo gehienak bideratzen baditugu personalak eta oinarrizko zerbitzuak ordaintzera, bestelako egitasmoak abiatzeko edo inbertsioak egiteko, udala erabat mugatuta geratu daitekeela, ez? Beraz, blokeoa zentzu horretan epe motzean gertatzeko arriskua. Eta epe ertainean, bereik aipatzen duten bezala, finantza jasangarritasuna jokoan egon daitekeela. Laugarren ondorioa da, guk hartu ditugula orain arte neurri batzuk, igoera batzuk aplikatzeko zerga eta tasa ordenantzetan, hor jasotzen direnak, 2024an KPIaren bultako igoera baten genuen, 2,5koa, 2025an hortik pixka bat berakoan 1,5koa, eta hondakin bilketan, dakizuen bezala hor igoera altuagoak egon dira, Europako legea irantzuteko, 1,5, 1,50. Eta hori nolabait, ezabatuta, ez deusa gertatu da, gastuetan egon den bilakaera azkorrarekin, ez? Eta horri aipatzen ditugu datu batzuk, azkeneko 5 urtetan personal gastuan 700.000 bat euroko igoera ondu da, oinarrizko zerbitzuetan 600 eta transferentzietan 300, ez? Beraz, Mikelek aipatzen zuen maila batean lotuta, ulertzen dugu eta betanekok ere adierazten dute garaiz gaude, neurriak hartzeko garaiz egondikan, ez gaude egoera kritiko batean, baina arriskua ditugu aurrez aurre, eta epe motzean erabaki batzuk hartzea badagokigu eta arduraz jokatzea dagokigu, ez? Honi lotuta guk mahai gaina jarri nahi du gure hau ez dela egun batetik bestera gertatzen den egoera bat, aurrekontuek bilakaera bat izan dute, 5 urtekoa aztertu dute beraiek, guk ere lehendikan aztertu ditugu serie luzeagoak, eta pixka bat bere engana jotzearen ondorio ere izan zen gure aurrez genituen kezketatik abiatuta. Eta guk azpimarratu behar dugu, guzti honen jatorrian daudela gure ustez behintzat bi aldagai garbi eragin dutenak. Gure ustez baino, datuek ela erakusten dutelako, ez? Azkenean, batetik sarreren aldagaian barruan egongo litzatekeena da, zerga eta tasetan aurreko bi legegintzalditan zerga eta tasa horiek izozteko edo kasu batzutan jaisteko egon den erabaki bat eta joera bat. Bien bitartean, zergak eta tasak izoztuta egon diren bitartean, KPI-a igotzen joan da, 1,9,5 2025-2023 urte bitartean, eta beraz, prezioak garestute egin diren bitartean guk gure sarrerak ez ditugu egokitu horretarako, eta lezoaren errentak aztertuta ere igoera izan dute epealdi horretan, ez? 1,25,8. Alde batetik sarrerak ez ditugu eskuratu, eta bestetik gastuetan dagokinez, langileen gastuetan igoera nabarmenak ere egon dira, ez? Hor, erabaki batzuk egon dira bere momentuan, produktibidade gastuak edo osagarriak aplikatzeko soldatei, eta baita ere maila egorak aplikatzeko soldatei, ez? Horren ondorioz, produktibidadea esan dezakegu urtean bataz beste 79.000 euroko gastu gehigarri bat izan dela urte horietan bitartean, eta osagarri eta maila egoerek nolabait ekarri digutela 741.000 euroko gastu metatua edo erabaki horren ondorioz, ez? Hau da pixka bat guk egin dugun lanketa, beteanen txostena oinarriatuta, eta txostena jasotako hainbat ideia eta gure arteko elkarrizketak aintzat hartuta, aurre abirako proposamenak edo Mikelek komentatuko dizkizue. Ikerrek azaldu duen bezala, beteanen txosten ikusita gero, esandakoa ez, lertak piztu direla, gure ustez behintzak, eta erabaki batzuk hartzeko garaia iruditzen zaigu badela. Esandakoa egoera momentu honetan ez da kritikoa, baina betean itxosnek esaten bezala horrela jarraituz gero eta zer aldatzen ez bada, egoera kritikoa izan daiteke epe ertainera. Eta horri begira, gu planteamendu bat egiten dugu gobernu taldetik, eta proposamen batzuk edo ekartzen ditugu. Esan, bai txostena eta bai proposamenak oposizioarekin azaldu ditugula eta langile batzordearekin ere azaldu ditugula, bai. Orduan, lehen aipatu bezala, kezka gu bakenun gobernu taldera sartu ginenetikan, eta hor ikusunean aztertu genuen aurrekontua eta egoera ekonomikoa ikusi genunean, hor da erabaki batzuk hartu genituen, ez? Lehen Ikerrek aipatu bezala aurreko legegintzalditan adiez produktibitate ordaintzen zen bezala, guk bai erabaki genuen produktibitatea hori kentzeko. Orduan erabaki batzuk legegintzaldia hasieratik hartu genituen ikusi genunean egoera ekonomikoa zein zen.
Eta iruditzen zaigu esandakoa erabakiak hartzeko momentua dela, eta orduan, bi urte hauek edo, gure egintzen erantzizkun bi urte hauek baliatu nahi ditugu gutxinez, alako plan ekonomiko bat edo egiteko, eta erabakiak hartzeko bi urte hauek ere baliatu nahi ditugu. Esandakoa uste dugulako arduraz jokatu behar dugula, eta horrek eskatzen digula jada erabakiak hartzea. Datorren urterako proposatzen duguna da alde batetik ordenantza fiskaletan eta KPI-a gehi 2 puntu igotzea. Iker gaipatu du aurreko urteetan KPI igora batzuko planteatu egin ditugu ordenantza fiskaletan, 2024ean KPI-a, 2 puntu eta erdigo genion KPI-a zena, eta iaz KPI-etik behera 1,5. Eta datorren urterako 26erako planteatzen dugu KPI-a gehi 2 izan beharko duela igoera horrek. Horrek azkenean kalkulatzen dugu gutxi bera udalari 150.000 euro inguruko diru sarrera bat ekarriko diola, eta gutxurera Lezoar biztaleko etxe bakoitzara 35-45 euro bitarteko gain kostua edo igoera suposatuko lukela horrek. Argi dugu hala ere denak ezin duela herritarren bizkar joan, eta horregatik iruditzen zaigu udalak ere nolabait gerria estutu behar duela. Orduan gure planteamendua bada 2026 begira adibidez, udal soldatak izoztea. Planteamendu hori egin dugu, azaldu diegu bai oposizio eta bai langile ordezkari ere, eta hori da egiten dugun planteamendua. Eta bestalde ere, iruditzen zaigu gaur egun indarrean dauden kontratuak eta zerbitzuak eta berraztertu behar direla. Eta hori ere bada, datozein 2 urte hauetan edo egin nahi dugun lanketa bat. Esandakoa, hemen betenak esan dugun bezala, egoera kritiko horretara ez iristeko, bi arloetan edo hartu behar dira neurriak, aldetik diru sarrerak nolabait handitu behar ditugu, eta bestetik gastuak ere nolabait kontrolatu behar ditugu. Orduan, bi arlo horietan edo hartu behar ditugu erabakiak. Horregatik da ere, zerbitzuak eta horren dituen kontratuak beraztertu behar ditugula. Honek, momentu honetan ezin du egin, askoia da kontratua indarrean daudelako, baina aurrera begira gutxinez beraztertu behar ditugu zerbitzu horiek. Hau da guk planteatzen duguna, hau da dakarkiguna, eta esandakoa. Honen berri etxetara ere banatuko dugu, asmoa badaukagu udalaren betianen txostenaren ondorioak buzoneatzea, eta udal gobernuaren planteamendua ere buzoneatzea, berritarrek ere jakin dezaten.